Kaixo, ni batxiliko ikasle bat naiz eta gaur hitz egingo dizuet eskolak eskaintzen dizkigun hainbat laguntzei buruz. Hasteko euskararen kontuarekin, esan beharra dago eskola Hernaniko euskaltegiarekin dagoela kontaktuan eta ce bat agiri ateratzeko aukera ematen digutela, ez? Izaten ditugu astean 2 ordu klase, eta gero ere irakaslearekin tutoritzak izaten ditugu idazlanak zuzentzeko, eta esan beharra dago preparazioa oso ona dela, eta gero ere orientazioaren inguruan hitz egiterakoan, orientatzailearekin bilerak izateaz gain, eskola unibertsitate askorekin dago kontaktuan, eta unibertsitateak etortzen dira eskolara hizketaldiak ematea, eta oso lagungarriak izaten dira, eta ez bakarrik unibertsitateak ere goi mailako hizketaldiak izan ditugu. Eta gainera UPV-ko prematrikula egiten laguntzen digute eskolan, eta nire ustez hori oso lagungarria da ze pixuak kentzen digute gainetik, ez? Eta hori da pixkat eskolak eskaintzen diguna.